Urriaren 14 hogeita batera ospatuko den 40. Euskal Zine bileraren aurkezpena egin dute. Lekito musika bandak bere 150. urteurrena ospatzen jarraitzen du. Helburua lortuta, Mireia Arrillaga Hawaien ospatuko den munduko Iron Woman txapelketara joango da. Urriaren 27an, Jainko Basatia antzezlana ikusteko aukera izango dugu zinemazale elkartearen eskutik. Biharko fronte bat sartu eta euritara egingo du, baina larunbat eta igandean giro eguzkitsua gailenduko da. Urriaren 14 hogeita batera ospatuko den 40. Euskal Zine bileraren aurkezpena egin dute. Euskaraz filmatutako lanak ikusteko aukera ederra izango dugu Lekiton. 40. edizio honetan, 47 lan jaso dira, horretatik 31 lan izango dira lehiatuko dizenak. Animatzeko euskera sortzera, kameratoia aurten izango da 13. edizioa. Aurten begirada bi egongo dira. Bata Juanba Berasategirentzako, bigarren begiradia amaiera ekitaldian egingo duguna da, Benito Ansolarentzako. Badakit aurten ere talento asko ikusiko direla hemen, Lekeition. Elkarlana sendotu behar dau eta askanegoko urte bizetan bagabiltzaz zinemazalekin eta Josebak eskerrak emon dituz, eurari esker handiak datorra aurten. Urrian musika astea izango da 7tik 14. Herriko hainbat musika talderen emanaldiak izango dira. Bandaren historia laburbiltzen duen dokumentala ere estreinatuko da. Denon laguntasunarekin Mireiaren ametsa lortu da. Eskerra nahi dut emon dan hori, lekitxar guztiz hori eta udaletxea eta garraitzeri lagundu nazuen nahitxik. Klasifikatori joan neuk lortuten gauza bata, baina horre Hawaien neotia posible induzue danon artian. Bai txarrioko horretorri zinena plazara, bai zestapuntan zinenak, bai gitxiga dirua sartu zuenak eta zeuen borondatu emona zuenak. Azkanean zeuek induzue posible ni Hawaien neotia, eta eskerrik asko nahi dut emoz, neure ametzik onena beteetia izan da, eta dan hori esker. Hawaien izango naiz eta munduko txapelketa baten parte hartzeko lehenengo lekitxar izango naizan egongo naizenak. Komedia dramatikoa da Jainko Basatia. Bi bikote ezkondu elkartzen dira euren seme-alaben arteko liskarrak konpontzeko asmotan. Izan ere bikote baten semeak besteari eraso egin dio. Gizalegez eta edukazio handiz abiatu den bilerak beste bide bat hartuko du elkarri kristorenak eta bi esaten hasten direnean Aitziber Garmendia, Mikel Osada, Tesa Andonegi eta Andoni Agirre Gomezkorta. Hitzordua urriaren 27an 8:30 ikusgarri aretoan. Sarrerak salgai, astelenetik aurrera Traola estudioan eta kulturretxean. Puntu honetara, ez? Eta ikusten obrak hori erakusten duela, ez? Gizakiak ze bi alde dauzkagun, ez? Argia alde batetik eta gero eta iluntasuna. Brindemos por un futuro que por fin 2049. urtea. Ryan Gosling, Blade Runner berriak, gizartean nagusi den kaosari amaiera eman diezaiokeen eta luzaroan ezkutuan egon den sekretua aurkituko du. 30 urtez non dagoen inortxok ere ez dakien lehenbiziko Blade Runner edo erreplikatzaile iztaria. Siempre te lo he dicho, eres especial. Tu historia todavía no ha terminado. Aún falta una página. Barikuan fronte bat iritsiko da eta euria egingo du. Temperatura maksimoak ere nabarmen jaitsiko dira 18 eta 19 gradu zentigraduren bueltan mantenduz.
Larun batean giro egonkorra eta eguzkitsua, udazken sasoiko temperaturarekin. Igandean giro eguzkitsua mantenduko da eta temperatura maksimoak 20 gradu bueltan ibiliko dira.